asko sufritutu ginela. Eskola juten ginen, eta ez zion hitzaiten euskara zuzten, eta dana erraz hitzaiten beharko hitzein. Dotrini ere bai, nola ikasi genuen gauza guztie. Neri aitxonan arreba bati, hoi esango izuet hemen bizizan tabernan bizizan baten. Rubia zan hile luzea. Hemen pasatzen ziren, soldadu, kamionak ondoa, eta arriba Espainia esaten zuen, eta guk orduan arriba inbar gendun eskukin. Eta nire izeba horrek esan ziren abajo. Orduan jetxizien soldadu, eta beloneko jarria zintzuen, eta lau eskupetak inatzen da horrein jarri horrexe, eta hilia dana azera moztu ziren, holako xe rubia zane. Hala ere euskeri hemen ezan galdu bat ere, duk ez den du galdu. Nik erdaz ez datitzez ginen ondo. Entenditzeko mon bai, baina bi euskaldun balimadare eta bi erdaz ai balimadi han sartuko naiz tarten, Zaki ez eta metitzen hoi. Guain dela 50 urte, Durangoko azoka hasi zela. Arrezkeo beti jo naiz. Euskereri indarra eman eta jendeekin bildu eta guain aurten ez da jute. Kaixo amona. Hola. Durangotik natorta, opari bat ekarri ditut. Zer. Beitu. Badira, euskara ban betiari daramatenak. Badira, euskaldun zaharrak, helduak, gazteak edo eta aurrak. Badira euskaldun berriak. Badira maiz edo egunero euskaraz mintzo direnak. Badira komunikatzeko, bizitzeko, lanerako, lagunotarako, ikasteko, maitasuna egiteko, txangoetarako edo eta animalekin jarruteko erabiltzen dutenak. Badira 10 hizkuntza izan dutenak, edo eta afizioz 10 hizkuntza dutenak. Badira bideoa irakasten dieten amonak, berrikasten ari diren amonak, edo eta arratsaleko kafesnearekin azken euskarazko txutxu-mutxun aldizkari irakurri dutena. Badira eta ez dira, baina bagarenak amak elkartzen gaitu. Euskal hitzaren magalera, ama euskararen errotara. Euskara guretzara polita. Komunikazioa da. Herria. Euskaldun egiten gaituena. Ikastola. Euskara aniztasuna da. Geuria. Bostasuna! Bestak, hau da gauza ekarri diazuna politxo bea. Akordatzeare gehi egin dezu. Guain dela 50 urte, Durangoko atzoka ireki zuenen, aitzeki horrekin, euskere aurrea eamateko landatu non, arbala bat. Goazen ikustea. Guain dela 50 urte, arbola hau landatu non. Urte ilunatio, arbola txiki hartatio, ze frutuk eman dituna, ze handie indan, harri jote duten ez. Arbola ederroni alperri galtzen ez utzi.
Porque ni hon ematen juten naizen garaiene, zu kontu hartu barko diozu eta. Lasai amona, gure seme-alabake gustu egingo du eta. Hiru neska hori eman premioa. Zati zoragarri eta ondo indu edana. Ta ni honaiz enkantau da guztu hokin. Hoi bakizu.